Facebookeko iragarki hortan ikusi nuen lan merkatuan da sartzeko, orduan lan txiki batian egon, ordu gutxikin da, nahi nuen ordu gehiago, eta orduan lan merkatuan sartzeko, azkenean espektatiba zian, lanian hastia. Espektatiba bete zian, uste nuen gehiago eta dana. Aparte, lanian hasi nintzala, eta hortaz gain, baita bete zian, beste gauza askore bai, norbere burua ezagutzia, norbere burua nolakoa da. Uste nuen ezagutzen nintzala, baina zilanen, oraindik areta gehiago ezagutu nintzen, nire puntu fuertia, puntu debilak, hori dana landu genuen, da oso guztua da nintzen. Eta orduan hasi nintzen begi biztanen, praktika iten, eta gero praktika horien bitartez, gero ja lanian. Lan merkatuan sarteko era on bada, baina baita gomendatuko nioke, galduta balin badago, bai lanai beira, lan merkatu beira, edo baita pertsona bezalare galduta balin badago, nolakoa zean ezagutu itezeala, orduan horregatik gomendatuko nioke. Norbera bere burua ezagutzeko baliabide oso badalako, eta bai, edo zein gomendatuko nioke. Baita lanian dago nahi ere bai,